Bailibe eta azkeneko galdera. Urtero, Lekeitioko Euskal Hezkuntzaren antzezpenean parte hartzen duzu, nik ere bai. Nun Lekeition baserritarra den protagonista, ez? Kostako herri batean, nun baserritarra bera den protagonista, ez? Da galdera izango litzateke, baserritarrek, arrantzaleek ez dute egungo gizarteetan protagonismo gehiago eduki behar. Da gizartea, ulertuaz adibidez udaletxetan, ez? Lekeitioko udaletxean, edo ez dakit, nola esplikatu, baino, eta oierzun gehiago eduki behar, ez? Egiten duzuten lan guztia, eta zeuen irudiak eta zeuen mezuak zabaltzeko, ez? Baina ipetzen do gehitxua jente animau behar lehizetekelako. Ze Euskal Hezkuntzak eta lehenaoko urte askotako gauza diez. Da, gauza modernuek eta prestetan da jentie, baina olako likutara ez dut emoten. Ez da nahi kompromisorik askok. Zemateri esan da holan da bai residentziako voluntariotzako eta da bai ez dauke jentiek aleginik eitzeko gogorik. Da ni beti esan dut alkar laguntza bihar litzatekela. Da nien da horbe bai. Nitzako bai hori Euskal Hezkuntzi ganera fama hondize dago, honekan potarrak etorten dinen baskok esaten dozkue. Eta, bueno, guke aldo untxu laguntzen dugu, baina larrei ez dugu eitzen. Eta indar gehiago emon bileukizio, errezek, udaletxipe bai eta beste gauzape bai. Promozionau gehiago, hori gauzape. Baserritara eta arrantzalea, ez? Biak, ez? Gulen tamborradak itxen gendu zen. Tamborradak elixatik, parrokitxik, ezta? Katekizis partetik itxen gendu zen. Da orduan guk eruten genduen burdize tratoraz, eruten zen. Eta eruten genduen, kaixarranki, mutila gazte bape bai, eixerak irruzkuek eta gauzak ipinitxe, antxineko gauzak ipinitxe, eixe genduen plazatik eta bueltita, lehen gurtitan hainbeste ez, baina gero jentik asko segi dute ban. Baina antxe be laguntzeko jente asko ez. Jendia ez da lan imazan. Ez da, kompromisorik ez da bela nahi uste doenik. Da gauza politxek ez gauza ederrape badie. Da ni betzatu gero geure umientzako be gauza hona izango lizatekela. Dan baino beti gehiago. Beste gauza batzuk urtengo aleuki ez be bardin. Bardin. Onguk ez dugu ingondik aurrera gauza hondirik, baina aldana bai ondi jokarren. Azken finean Euskal Hezkuntza bera eskontzeko edo elkarre bizitzeko laguntza bat zan, ez burdia bete, eta nola familiak ekartu eta pareja gazte edo lagundu egiten zitzaian bere bizia aurrera paso hori emateko, ez? Da gauza politxek, han notarizuk zate ditzune politxek zendi, zemat kaltzerri pare eta zemat buruko zapita, bueno, gauza pilo bat. Da ala nixetezan lehen nao, derremin txaparretze asko, honez dago. Hone bakotxa leku batera eta bestera, eta, bueno, bakotxa nahi da moduen, edo alda moduen edo, asko. Hone txipe zintopau. Jente egitzi gara etxe bakotxien, lehen danak pilo baten, haitxitxeak abumak, beko zuten, hane kapelak eta burun da bezala eta nik gogundokot, eta hauren katillo txuen basaldi edo hartze ben da. Gure besteko alimenturik eta bez, kapritxo hori parri gitxia, baina etxeko estize beukitxe ben da intxaurre eta gazteini eta, bueno, ogize beba etxin eitzezan eta beste bizitza bat, baina bizek ezagutu dituzenak nire moduen, nik gehitxua alegin jako aleginduko nintzetekela pentsatzen dute eitzen. Balibe, eskerrik asko, elkarrizketaren gatik. Bueno, zeuri eskerra. Oso ondo.